Intxaurrekin, bai, potxoloka da. Potxoloka esaten zen. Intxaurrak eme bai. Intxaurrak txoloka. Txoloka. Oine urdenporan da, intxe urdenporan da, potxolo bat egiten bastar baten, eta han sartzen zemat eta gehiago sartu, eta... Bota intxaurrak haunan, da zulora jute bazan, zepsako intxaurrak. Potxoluen, da gero urrenetik bota potxolora eta zeinek sartzegan, bestiari... Lehen sartzeganak? Bestiari hartu, ala zigitzen duen. Potxotxo batik, eta hola, distantzia batetik, kanikak eroseo zerola bota. Eta sartzen bazinuan, txarra. Eta sartzen bazinuan, segun zen bageixa sartzen zinuan, hori. Hola, nartu eta tak. Kanikak intxaurrekin behiltzen ginen, intxaurtxiksekin behe. Intxaurrek bardin zamarra topetan. Izetezin, bine, laune, eroseina. Botata, bi barru eta bi kanpun gelditzen badi irabazi. Diru gelditzen badi barru, galdu.